Bale, bai, maite zu. Kaixo? Kaixo, Arantza, kaixo dan hori. Bai? Ze moduz? Bai, neriare presao. Bale, Bueno. bale. Eskerrik Ondo. asko, Iban, Gari, Mertxe. Mertxe da, Felix Aizpurua da. Kaixo. Ez, Amaiur? Bueno, baina gero ez, publikoki dago,
Kaixo eta ongi etorriak guztioi. Gaur hemen ikastetxearen 50 urte urren honetako ospakizuna hasteragoaz, eta eskerrak emanen nizkizueke bai hezkuntza saileko ordezkariei, baita ere udaletxe eta foru aldundiko ordezkariak, ingurutako ikastetxetako zuzendari guztiei, ikastetxeko irakasle ohiak, ikasle hoiei ere bai, eta gurekin elkarrekin lanean atxutako enpresakide guztiei ere. Orain dela 50 urte Aginako parrokian hasitako proiektuaren ospakizunaren hasiera da gaurko egun hau, eta ikasturte honetan zehar ekitaldi ugari egingo ditugu eta ekitaldi horietan ere ikusi nahi zaituztegu. Eskerrak gaur etortzeagatikan eta egun ona izan dezazuela. Egun on guztioi, ongi etorriak agintariak, lagunok, bai hemen zaudetenak, bai streaming bidez hor eskolan bestekaldian itzaletan lasai-lasai dauden irakasle eta gaur egungo langile askori, Usurbilgo lanbide eskolak 50 urte betetzen dituela ospatzen dugun egun guretzako behintzat haundi hontara. Gaurko goiza, ospakizun goiza hau, 3 atal, zati edo ekitalitan banatu dugu. Lehenengoa ja gozatzeko aukera izan dezute. 11 aterritatik 12 aterritara, ikastetxeko proiektu eta instalazioen bisita gidatua izan dezue. Bigarren momentu edo ekitaldia, oantxe da, ekitaldi instituzionala bezala ezagutzen dugun hau, eta 3. bederez, ja dena gozatzeko aukera izango duguna, eskolan bertan izango dugun lunch girotu bat. Egitaragoa ez da aurkezteko bakarrik, betetzeko ere bada, eta dagoeneko zitza pasako diot, Usurbilgo udaletik etorri zaigun, Agurtzane, Solabarrieta, Mesa, Andereari, alkate bertako udaletxean. Agurtzane nahi dezunean, hitza zurea da. Eguardi on danoi, eta zer baino lehen benetan mila esker, ekitaldi honetara gonbidatzeagatik, eta nola ez, zorionak. Zorionak, Zubietako lanbide eskolako komunitatea osatzen duzuen ikasle, irakasle eta zuzendaritza taldeari. Zorionak 50 urte hauetan egindako ibilbide arrakastatsuangatik. Ostegunean izan genuen udalbatza, eta udalbatza saio horretan aho batez onartu genuen Zubietako lanbide eskolak tartekatutako adierazpen instituzionala. Duela 50 urteko udalbatza urak egin zuen bide beretik. Adierazpenak berak gogora ekartzen zuen, 70ko hamarkadaren hasieran Usurbilgo udalak sustatutako azterketa sozioekonomiko baten ondorioz, eta batez ere, gaur hemen Mertxe presente, Felix Aizpurua eta Benantxio Otaegi bezalako eta Bea bezalako eta hemen zaudeten askoren implikazioarekin lanbide heziketako eskola bat sortzea proposatu zutela. Ekimen hura bertako enpresek eta Gipuzkoako hezkuntza ordezkaritzak ere babestu zuen. Zentroaren oinarriak 1975ean finkatu ziren, irakasle eta bizilagun talde batek, Isidrok aurkezpen bideoan esaten zuen bezala, Aginako parrokiako lokaletan lehenengo tailerrak prestatuta, kooperatiba batzuen eta Usurbilgo udalaren babesarekin. Mekanika eta administrazio espezialitateak martxan jarri ziren. Eta orduko gazte askorentzat aukera bat izan zen, aukera akademiko bikaina izan zen, eta batez ere lan munduratzeko bitarteko ezin hobea. Eta balioan jarri nahi dut garai hartako udalbatzaren konpromisoa. Frankismoaren urte zailenetan ere, gai izan zirelako, begirada aurrerakoia ardatz, halako hezkuntza proiektu bat osatu eta martxan jartzeko. Giltzarria, lankidetza, ausardia eta konpromisoa. Eta hain justu horrexek ahalbidetu zuen, urte gutxi geroago, 1979an urrats bat gehiago egin, eta Zubietan eraikin hau zabaltzea.
Seguru nago, gora bera handiko urteak izan direla urte guzti hauek, batzuetan onak eta seguru beste batzuetan ez hain onak, baina urte hauetan guztietan proiektu honen kudeaketan aritu izan direnek eta egun ari zaretenok orain, lortu duzue eskola aitzindaria eta eskola erreferentea izatea hainbat eremutan. Hala nola, enpresetako praktiketan, etengabeko prestakuntzan, kalitatearen aldeko apustuan edo nazioarteko lankidetzan eta baita ere energia berriztagarrien eremuan ere. Urteotan lortutako aitorpenak eta sariak ere badira horren lekuko. Eta zentzu horretan nabarmendu nahi dut zer nolako ekarpena egiten duen gaur egun lanbide eskolak gure herrian, usurbilen eta noski baita ere eskualde honetan. Hala gazten edo langabeen formakuntzan eta prestakuntzan, nola gazten enpleguratzean. Egun ezin da ulertu eskualdeko garapen sozial eta ekonomikoa Zubietako lanbide eskolari gabe, eta eskualde honetako enpresa txiki eta ertainek aliatu ezin hobea dute. Ezegonkortasuna eta ziurgabetasunak nagusi diren garaiotan, ziurtasuna eskaintzen duten eragileak ezinbestekoak ditugu, are lankidetza terminoetan egiten bada. Horregatik Usurbilgo udala lehen, duela 50 urte orain eta seguru nago etorkizunean ere, bidelagun izango duzuela. Mila esker eta berriro ere zorionak. Eskerrik asko, Agurtzane, zure hitzen gaitik. Bertara ere, Eusko Jaurlaritzatik, bai? Hezkuntza sailetik eta bertara etorri zaigu Begoña Pedrosa Lobato, bai? Hezkuntza sailburua eta zurea da hitza. Begoña, aurrera. Eskerrik asko, Kepa. Ahotsa deko tapurtxu bat hartuta, baina saiatuko naiz. Jonek begiratzen dit. Alkate eta enpresako kide eta lanbide heziketako Zubietako lanbide eskolako komunidade osoari eskerrik asko. Eskerrik asko gonbidapenagatik, Eusko Jaurlaritzaren izenean hitz egiten dut, hezkuntza sailaren izenean eta bereziki lanbide heziketako sailburuordetzaren lantalde osoaren izenean. Guretzat benetan pozgarria da hemen egotea ospakizun honetan eta zorionak hortara etorri gara. Zoriontzera, Eusko Jaurlaritzaren izenean 50 urte egin dituzelako. 50 urte ez da gutxi. Alkateak aipatu ditu, zelakoak izan ziren hastapenak, zelako urte gogorrak, ez da duela 50 urte, gure herri hau oso ezberdina zen. Eta hemen badaude hainbat eta hainbat lagun ziurrenik izango dituzela beraien oroitzapenak eta momentuak, ez da? Urte konplexu eta ilun batzuetatik atera berriak ginen orduan ze, eta herri bezala iaia amets bat ginen, instituzioaren ikuspegitik ametsa zan oraindik. Eta dena zegoen eraikitzeko eta egiteko. Hori izan gure realidadea. Errepresio, aipatu du baita ere alkateak, errepresio eta autonomia aurreko giroa nagusi zen, bitartean, Gipuzkoako enpresek eta industriak gazte prestatuak nahi zituzten eta horretarako lanean jarri ziren. Hor bazegoen lankidetza, bazegoen alkateak aipatu duen moduan ausardia, bazegoen bizioa baita ere, ze nik uste dut Gipuzkoan beti egondala bizioa, bai? Eta Usurbilen bertan, behar izan horri, erantzuten jakin izan zenuten. Eta gure eskola honetan proiektu osasuntzu eta berritzaile bat daukagu egun. Eta hori da, egindan bilakaera, eta hori da goraipatu behar duguna. Lanaren bitartez, ausardiaren bitartez eta kebenaren bitartez. Eta urte asko pasatu badira ere, horixe da, nik esango nuke, gure euskal lanbide heziketaren muina, marka edo ezaugarria, ze horren atzian badago baita ere estrategia bat lanbide heziketan, urte askotako lana dago atzian, urte askotako bizioa, eta batez ere atzian dago jentea, pertsonak. Pertsonak izan dira,
proiektu guztietan, benetan, indar horrekin eta kemen horretik proiektuen jabe eta eragin egin dute olako proiektuak izateko. Eta batez ere nik aipatuko nuke ezaugarri bat, eta da kapazitatea gure ingurunean eragiteko. Eta hau da, eskola honen ezaugarri bat. Daukagun kapazitatea begiratzeko, daukagun ekosistema aztertzeko, beharrak identifikatzeko, eta hortik abiatuta erantzuteko. Pragmatismoa deitzen da. Behar izana eta pragmatismoa. Eta nik uste dut hor, edo horren atzean, beti egon dela estrategia hon bat. El centro profesional de Usurbil se encontraba en muchos de esos centros que pasaron a ser centros públicos, y se hizo una apuesta por integrarse en el sistema público y sobre todo hizo una apuesta por acompañar a la industria del entorno, que era una de las necesidades, en una situación social y económica donde había una necesidad de responder a crear riqueza, a crear trabajo y a formar personas. Horri buruz ari gara, azken finean. Eta hasiera horretatik, formazio hasiera horretatik, gaur egun, zer daukagu? Dauzkagu, seguramente zuk emango dituzu datu gehiago, ez da, Isidro? 5 gradu, bai, erdi mailakoak, 9 goi mailakoak, 7 familia profesional, horra heltzeko lan asko egin behar da. Diversifikatu egin behar da. Ausardiaz jokatu behar da. Estrategia landu behar da. Jentea erakarri behar da, eta jentea txikitu egin behar da. Eta horren atzean dago lantalde bat, eta lantaldeak nik usteot diela benetan lanbide heziketan, edo lanbide heziketaren ezaugarririk eta importanteena. Ezagutzarako prestutasuna eta berrikuntzarako zena azpimarratuko nukeni. Lanbide heziketa asko aldatu da azkenengo hamarkadetan, eta gehiago aldatuko da oraindik. Baina badago gauza bat, beti presente egongo dana, eta da daukagun kapazitatea gizartea edo gizarteari erantzuteko. Ikuspegi sozialetik eta ikuspegi ekonomikotik. Eta bi elementu horiek dira importanteak. Pertsonak formatu, lana bilatzeko, enpresak edo enpresei erantzuteko, baina baita ere balio batzuetan oinarrituta. Nik uste dut lanbide heziketaren ezaugarri bat badala ere balio batzuetan oinarritzen den proiektu sendo bat. Euskararen zaintza baita ere, bagabiltza pausoak emoten eta gehiago emango ditugu hurrengo ikasturteetan, eta batez ere, egiteko eta izateko modu bat. Eta, Gipuzkoako ezaugarri bat, ezta? Lan egiteko, kemena eta aldaketarako prest, beti prest. Eta nik esango nuke Jaurlaritzaren ordezkari moduan hitz egiten dut gaur. Baina guretzat hori bada hemen egotea, pozgarria da, oso harro gaude egiten duzuen lanaz, belaunaldiz eman duzuen horretaz, hemen belaunaldi ezberdinetako pertsona dauzkagu, eta horratzian ziurrenik gure klaustroak eta beste irakasle batzuk egongo dira, eta hori da guk hemen azpimarratu nahi duguna moduan, gobernu moduan, eta da, eskerrik asko egiten duzuen lanagatik, egiten duzuelako posible, aldaketa egiten duzuelako posible, eta herri hobeago bat egiten dugulako egunero. Eta hori da euskal gizarteari esan behar duguna, horretarako egiten dugu lanan herri, oparo eta hobe bat egiteko lanean gaudela eta jarraituko dugula horretan. Izango gaituzue bide lagun, lanbide heziketan, eta nik uste dut momentu honetan erronka berria dauzkagula, asko aldatzen ari da gure gizartea, baina gu prest, edozein erronkari aurre egiteko prest egongo gara. Bukatzeko, esango nuke, badauela modu bat gure gizarteari erantzuteko, eta hori da, batez ere, prestutasuna. Pertsonen prestutasuna, eta oin emozionatzen naz apur bat, urte gogorra izan dugulako, baina atzean dauzkagu profesional oso onak, eta bereziki lanbide heziketak zeo zer erakutsi badau, izan da prestutasuna, eta beti berrikuntzan lan egiteko green bat. Eta ziur nago, etorkizunean etorriko diren baliabideak eta aukerak baliatuko dituzuela, eragiten jarraiteko zuen eskualdean, Gipuzkoan eta Euskadin. Eta eutzi zuen nortasunari, zen nortasuna oso importantea da,
eta jarraitu gure herriari oso lotuta. Mila esker guztioi eta gaur ondo pasa eta aprobetxatu bazuen ikaskideekin, ikaskide horiekin eta langide horiekin hitz egiteko eta gozatzeko. Eskerrik asko benetan. Bueno, eskerrik asko zuri. Sailburu Anderea, hitz potoloa lanbide heziketakoa gara eta prestutazuna, grina eraberritzea sailburu horretza benetan sartzen zaizkigun hitza dira eta gustora entzuten ditugunak olako ekitalitan ere bai. Mila esker. Bueno, eta guain, pixka bat etxeko girotuko dugu. Festa ibiltzea tokatzen zaigun hauetan, pasaitugu San Juanak, San Pedrotan daudela sarten, eta gaur da guk izendatu dugu txupinazo de salida. Gaurko ekitaldia Isidrok esan du bezala, pixkai da txupinazo de salida, ez du itzari bilino, gaurko hasierakoa da, eta gero urtean zehar ere egiteko asmoa dago ekitaldi eta gauza gehiago. Egongo da jubilatuentzako, agendan arabera, zebadakigu oso zaila dela zuekin kontatzea, izango da enpresetako jendearentzako tartea, eta hainbat ekitaldi gehiago, eskolaren 50. urteurra ospatu alizateko. Gaur da hasiera hau, baina hau ez ahaztu hasi zela 1975. Uztaiak 10ean. Eta orduan taldetxo bat egon zan hor, ikuspuntu hori izan zuena eta izan zuena hau aurrera egin behar dugu. Eta norok imaginatuko gaur hemen egongo ginela, orduen txeko idea horrekin, nik 11 urte neukan. Imaginatu, bakoitzak jaio bari baton batzuk egongo ziren, bai? Eta ospakizun hau egiteko, oso erreza ziurtatu da norek hitz egin behar duen, nor etorri behar dan, erreferentzia nortzu dien, eta jende asko daukagu horretan, eta orduen aukeraketa bat behar izan da egitea horretarako, trasladatzeko guzti hori eta geratzeko grabatuta orduentxetik ona zer egin da lanbide heziketan Usurbilen eta Usurbileko lanbide heziketan lantaldearekin, langileekin, instituzioekin eta harremana izan dugun elkarte eta eragile eta enpresa guztiekin hau aurrera ataratzeko. Beraz, orain mai inguru txiki bat egingo dugu tita baten, eta... Bai, tita saiatuko gea, gaina bero egiten du, baina aurre atirako dugu. 5 izlari edo mai inguruko lagun izango ditugu gurekin. Mesedez, toki hartzen jun, lehenengo izango dugu izlari Antxon Zubiaurre Artetxe. Bera, Aginako eskolako lehenengo zuzendaria izan zen. Mari Carmen Marin Guruzeaga, eskolako Zubietan ezarri zuena eta Aginatik ona ekarri zuena eskola. Jarri, mesedez. Antxon. Mari Carmen, jarri hemen. Hortxe prest, Arantxa Vitoria Artetxe. Lehenengo, Aranguren. Aranguren. Horkatu. Lehenengo promozioko ikasle izan zana, irakasle urte askotan, eta gaur gurekin parte hartuko duna gure momentutxo hau. Iñaki Mujika Izpuri handia, etorri gure gana, ikasle moduan hasi, eta hemen zuzendari moduan, zuzendaritzan ibilita, eta lan asko eginda, eta bizi erdi emonda, hemen. Bale, eta 5. baino hola tokatu dalako, Patxi Bakerizo Gomez, denak ezagutzen duguna, urte askotan, eta Isidro aurreko azken zuzendaria. Eskerrik asko guztiei, hemen izateagatik, eta aber ba. Bai, markatu.
Bueno, aurreneko islaria esan bezala, Antxon, ongi etorria. Zu aurkeztu zaitugu lehenengo aginako zuzendari bezala, ze horrek kontatuko iguzu, zurea da hitza, Antxon. Oso, bueno. Egun onden hori. Entzuten da? Bai, Bai, bale. hurbildu pixka bat, baina bai, entzuten da. Bale, a ber, hasiera eman genion eskola honi, oain ja, 50 urte. Eta tokatzen zait, eta tokatzen zaigu, esplikatzea zergatik sortu zen eskola hau, eta zein gendun momentu hortan. Eta nola egin gendun. Gu egin gendun talde lana. Hori izan zen, hori da basikoa. Talde lana egin gendun. Eta urtia dauzkagu, eta dabakigu talde lanian proiektu onak, serio eta sakonak egiten direla. Ez bakarrik bidia, ez bakarrik proiektua, prozesu ere bai. Prozesua. Eta hori importantea da. Eta hori gaur hemen ikusten da. Prozesu hori. Gure aurretik, beste batzuek lan egin zuten. Gure garaian, elkarrekin, lan egin itun. Eta urrengoek ere, zuek ere, lan bikaina egin dezute. Lan ona. Ona. Ez gara, bide honetako importanteenak. Ez gara. Gu lehenengo pausoak eman genitun, eta zuek jarraitu dezue lan bikaina eginez. Humiltasun, emozioz eta amodioz eskerrik asko den hori. Hau, eskola hau, une hau, agina, eta zubieta gureta da tierra sagrada, luz sakratua. Gaur benetan baloratzeko, eskertzeko, ospatzeko, alaitzeko, eta gogoratzeko eguna handia da. Bueno, a ver. Años 74, 75, 6. En estos años funcionan en Usurbil el Colegio Público Agerialde y el Patronato de Arregui, el Colegio de Arregui, que recoge alumnas y alumnos que vienen del Colegio de las Monjas, de la Sagrada Familia y del Colegio de la Salle. El Patronato de Arregui se convierte en uno por si acaso, uno de los apoyos educativos más significativos del pueblo, y se inicia en este momento un campo formativo en coeducación. Importante. Los cursos últimos, hemos comentado, últimos, séptimo, octavo de EGB eran muy numerosos. Y nos planteamos, Félix, Benancho, Udarregui, Arrekondo, mucha gente. Bueno, ¿qué hacemos? Porque los chicos sí que tenían la posibilidad de ir a Hernani, Epo o a Zarauz, etc. Y las chicas, algunas iban a servir. En ese momento no había ningún titulado superior en Usurbil, ni uno. Entonces nos planteamos, con la ayuda del ayuntamiento, Patronato de Arregui, Benancho, la parroquia, nos planteamos ya una formación profesional. El ayuntamiento nos da suelo, por supuesto, pero mucho suelo, y luego más que suelo, y apoyo. Nos movemos, hay como 5 pelados, decían algunos, Urquijo y toda esta gente, 5 pelados en los peajes. Íbamos a Vergara, Ibarrera, Vergara,
Vitorira, Asteizera gai, Arrasatera, Iruna, Soto, Soto, administratibo, eskolak ikustea junginen, eta hola. Eta hartu gendun ere laguntza hundila Mari Carmen Arberaz, Hortutxe zan delegada, gero hau izan zen. Eta hartu gendun ere Amparua, Babesa, Politécnico Donostikoa. Señor Carrillo eta Usabiaga, uste, ez dala. Uda hortan, hori bilik ginen, Feliz, Berantxo eta Irurok eta mobituz, zuzendari bila. Egon ginen jende mordokin, mordok. Batzuk oso dotoreak, etzun ez, baina sinesito. Eta azkenian, Carrillo esan zidan, Anton, coge tú, esan nion, yo soy de letras, estudio filosofía, coge tú. Eta hola ziginen. Beste gauza bat importantia. Eukin genuen suerte bat Aginako parrokiakin. Don Sotero parrokua, eskaini zigun hango lokalak. Eta han ziginen. Con todas las carencias del mundo. Eta telefonorik ez. Baina bidea ingen duen. Eta hori importantia da. Y así comenzamos en Aguinaga, aquí está Esperanza Arizabalaga, administrativo, Miguel Laburu, José Miguel Arañaga, recientemente fallecido, Pepe, que está aquí, Pepe Fernández, que llevaron toda la parte de tecnología, ciencias y taller. Benancho y yo, humanidades, Esperanza, administrativo, etcétera, y Lourdes Zubeldia, que también está aquí, la parte de secretaría. Bueno, por supuesto que carecíamos de muchas cosas, pero fuimos haciendo camino e hicimos aprendizaje. Ya en el próximo curso, con más alumnado, entra nuevo profesorado, profesores y profesoras nuevas. Y más adelante ya asume la dirección Mari Carmen Marín, y yo me retiro a mi espacio natural, que era Udarregui. Vale. Con el apoyo decidido del ayuntamiento nos embarcamos en la edificación de una nueva escuela profesional en Zubieta. El ayuntamiento, hablo de memoria, pero creo que compró aquí 52.000 metros cuadrados. Eso fue también básico. ¿Qué quiero destacar? Está aquí la consejera, nuestra alcaldesa Agurtzane, que también ha sido alumna nuestra y de mi mujer, que está ahí también, porque somos una familia aquí, o sea que en Usurbil en ese momento cuenta con un sustrato educativo con el patronato de Arrey. Feliz, Recondo, Achega, Maíz, Julián Urquijo, Lavacas, Udaves, toda esta gente, o sea, me dejo muchos. Se inicia un camino formativo en coeducación al fusionarse varios centros y se quiere ampliar el hecho educativo hacia arriba, profesional, y hacia abajo, infantil. Otro dato importante. Hay preocupación cultural en el pueblo. Hay preocupación cultural y política. Se desarrolla una formación social y cultural a través de Udarregui en el campo de la integración y de la cohesión social. Nigo naiz nola joten ginen, Polígono 42a, Santuenera, Andone Sagarna eta Billo, hitz egitea, eta jendiaki topa egitea. Vale. La salida de alumnas y alumnos de GB a la profesional fue de lo más natural y espontáneo que se podía hacer en un pueblo. ¿Por qué? Porque había costumbre de trabajo formativo.
En Usurbil no teníamos licenciados o doctores, pero había un relato formativo. Se van asentando en el pueblo empresas y cooperativas, entonces, estoy hablando ya con Sagarnas, etcétera, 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 con las que tenemos relación. Nuestras alumnas y nuestros alumnos son requeridas y requeridos, sobre todo requeridas, para trabajos novedosos y de calidad. Y testigos y testigas, si queréis decir, de todo esto, aquí hay mucha gente que han sido alumnas nuestras en Udarregui y luego en la profesional y luego han trabajado en oficinas, en las mismas escuelas profesionales y ya están jubiladas. O sea que, hau da dana, eskerrik asko denoi, eta bueno. Eskerrik asko, Anton. Pasa, Mari Carmen Lori. Eskerrik asko, Anton. Bueno, ikusi duzue, hor griñas hasi ziren honetan, eta Mari Carmen Marin izen zan, zuzendari aginan hasi zan, eta gero hemen jarraitu zuen, eta traspaso hori, eta hor zelan izan zan, hor egon ziren gora bera batzuk. Mari Carmen, zurea da hitza, zelan izan zan hori, eta ze kontatzen. Osondo, mila esker. Sailburu, hezkuntza sailburu Andria, Usurbilgo alkatetza, agintariek, eskolako zuzendaria noski, irakasleak, ikasleak, agur den hori. Orain dela 50 urte, atzo, aginara iritsi nintzen. Antxo Zubiarren eskutik, eta ez daki nola lortu zu, baina, bueno, konbintzituta nengoen. Eta lehenengo kontaktua herrian, Felix Aizpurua Usurbilgo zinegotzia zena, izan nuen. Helburuak Antxonek aipatu duen bezala, biek, Felixek eta Antxonek, oso argi zeukaten. Eta, bueno, aginan erabiltzen ziren lokalak oso txikiak eta desegokiak ziren, handik pixkatera, 3 sartuta geunden proiektu berrian. Nola? Beha jakingo du, segurazkini baino beto. Ez dizuet esango zenbat bidai egin genuen 3 Madrilera. Baimena proiektu berri bat lortzea. Egoki bat izateko hemen auzo hontan esen egin beharrezkoa zen gauza berezi bat egitea. Zemotako eraikuntza izan behar zen, eta bara. Baina zuen baimenarekin, ja prestakuntza eta gauza asko ja esan dute eta jarraituko dute esan ez gehiago, ni Amona Azar bezala ja, ipui bat kontatuko dizut. Bidai batean, Madrilera, noski junginen, eta orduan ja junginen materiala eskatzea. Pero material, no penséis que material muy potente, que también, sino pues empezamos por mesas, sillas, armarios y todo lo que se nos ocurriera. Allí en Madrid nos recibió el subsecretario de Educación y lo primero que nos dijo es que nos podíamos volver porque no había nada de nada. Que tenían que sacar un concurso público y que teníamos que esperar a que se resolviera el concurso y que se adjudicara y tal y cual. Benetan txundituta gelditu ginen. Eta uste dut azkenian pena eman ezien. Eta bukatzerakoan esan digu, bueno, baino Alcalá Mekon tenemos unos locales del ministerio y yo creo que allí puede haber algo. Os podéis imaginar dónde fuimos por la tarde. Alcalá Meco, al lado de la cárcel.
un montón de pabellones, pero impresionante, como un campo de fútbol lleno de pabellones, pero allí había que conseguir entrar. Y tuvimos la gran suerte de que había un conserje muy majo al que le dimos mucha pena. 3 pobres de un pueblo que no conocían ni dónde estaba en el mapa. Pues bueno, pues yo ya os puedo enseñar uno de los pabellones. Ah, bueno, pues muy bien. Y entramos en el pabellón. Casi nos da un infarto a cada uno. Lleno de material de todo tipo, nos podéis imaginar, lo de fresadoras, tornos, eso ya era poca cosa. O sea, estaba lleno de absolutamente todo. Y claro, eso era un pabellón. Y como os digo, había pues unos 20, más o menos. Y claro, el pobre hombre, el conserje, muy majo para nosotros, nos dijo que ya se estaba acabando su hora de trabajo y que no podía seguir enseñándonos pabellones. Pero sí conseguimos, en el fondo le dimos mucha pena a Anchón, que nos diera una lista con todo el material que había en los almacenes. Por supuesto, no sé si cenamos, pero en el hotel nos dedicamos a coger la lista y empezar a pedir cosas y cosas y cosas. Y en algún caso, pues decíamos, si pedimos 4, nos van a mandar 2, pues vamos a pedir un montón. Y así pasó, y que algunos de los que entonces estabais en Aguinaga y aquí os acordaréis, Lourdes, Pepe, Esperanza, que al poco tiempo llegaron un montón de camiones de Madrid y entre ellos uno con 40 armarios, 40. ¿Os acordáis que los sacamos entre todos los profesores y alumnos porque no podíamos con ellos? Y lo que más curioso fue es que sin pedir también nos llegaron 20 máquinas de coser. O sea que creo que la anécdota merece la pena. Félix se puso encantado porque dijo, esto lo vamos a utilizar en muchísimos sitios de Usurbil y además vamos a organizar clases de costura para mujeres. Y así se hizo. Ese fue uno de los viajes. Bueno, es que me he saltado un montón porque luego volvimos donde el subsecretario a decirle todo lo que queríamos y bueno, pero así se llegó. Bueno, eskolak urtez urte geroz eta arrakasta handiagoa lortzen joan zen, ikasle eta irakasle geroz eta gehiago zeuden. Bukatzeko beste 2 ipuin. Bat ikaslei buruz eta beste bat irakaslei buruz. Ikasle alde batetik, Andoainetik eta beste aldetik Getariatik ere zetozen. Eta gauza harrigarria da denak autobusez zetozen. Dana autobusez. Autobus flota handia eduki genuen. Baina harrigarria da denon ikasle denon artean ordaintzen zuten kantidade berdina danak, naiz Lasartetik edo Zarauztik etorri. Hori niretzako da ipuina, baino ez da ipuina, baizik eta sinesmena ezin da, baino egia da. Eta irakasle, beste dato importantea niretzako, irakasle guztiak 40 ordu lan astean egiten genuen. 40 ordu, orain hori ezin dela ere, ez da aipatu ere ez. Oporrak udaran bakarrikan abuztuan. Gehiago esango dizuet, iaia denak elkar auzoko taberna batean bazkaltzen genuen. Famili baten tartean sentitzen nintzen. Eskerrik asko eman behar dizkizue denei.
hemen zaudeten guztiei eta egin duzuten lan guztiagatik lehen eta orain. Aipatu nahi dut ere gurekin ez daudenak. Ez dut ezer esan izena ez hasteko baten bat. Baina gehienak dakizute benetan lan asko egin zutela proiektu hau sortzeko eta zabaltzeko. Argi dago, lanarekin eta sinismenarekin edozer gauza lortu dezakegula. Eskerrik asko, bihotzez eta hurrengo 25 urte arte. Eskerrik asko zuei beste behin ere. Egongo ginekeola denbora pila bat, ez? Eta lehen Kepak aipatu du, ez da erresa izan, naiz eta hemen zaudetenak argi genuen egon behartzen dutela, eta guain argi geratu da zergatik, ez? Hain garbi daukate nola sortu zen implikazioak, pertsonak, 40 orduak, edo 60 izango zianak, tokatuko zanak. Mari Carmenek oso ondo aipatu ditu ikasleak, eta gure hurrengo hizlaria daukagu Arantxa Vitoria, lehen aurkeztu duen bezala, eta Arantxa, lehenengo promozioko eginako eskola 2 arlotan arrankatu zuen, mekanikakin eta administrazioko FP-ko bateko ikastetxe bezala arrankatu zuen, eta Arantxa konkretuko izan zen, administrazioko udarrigiko ikasletikan, aipatu dan jarraipen naturala edo egin zutenetako bat. Arantxa, ongi etorria. Eskerrik asko. Konta iguzu pixka bat, kontestu hortanez, herriko ikasle bezala, neska bezala, nola sortzen da, derrepente olako eskola bat, zedatu bezala esangoet, lehenengo promozioan, edo lehenengo urtean ja, 80 ikasle azten diela aginako eskolan. Orduan, Arantxa, hietako bat izan zen, hemen daude beste aurpegi esan askokin batera. Arantxa. Egia izan duzan, ez dakit, bomba bat bezala. Osea, gure helburua zen, udarregi bukatu, eta, aber ze gertatzen zen. Zeren askok, 14 urtekin lanea jotezian, beste batzuk igual Donostira estudiatzea, baina zailagoa izatezan, pasan gaur Bitorira jutea bezala, edo horrelako zerbait. Eta etzeon aukera handirik Donostira bai, baina guk oso herri txikikoak ginen, eta oso lagunak, eta oso danak elkarrekin, eta sortu zanean, lanbide heziketako zentro bat egin behar zutela eta, itxu, danokara. Osea, guretzako zen, kriston oportunidadea, eski, honekin jarraitzea, zeatikan, gero jarraitzea bazeon, baina igual Donostiko akademietan, kontabilitateko ikasketak, edo mekanografiakoak, edo, hola, baina, klaro, zentro bat, eta borobilduta, hori izan guretzako, eta nola, eta aginan, bertan, eta nolaz, eta autobusakin. Osea, autobusakin, bertara, autobusakin, etxea. Osea, eski hori izan, guretzako... Txollo bat. Osea, eta gainea, nik usten dut gurasoak eta baita ere, osea, guk ere bai, jarraitzeko gogoakin, zeren gina pina bat, urte pilo bat monjetan, gero udarregin, gero... Eta jarraitzeko aukera hori zan la letxe. Eta gero gainea jarraitzeko aukera, eta gero lana egiteko aukera emate zigun, eta ez edo zer lana, ez enpresa batean operario bezala, edo ez dakit taberna batean lana egitea, edo, ikasketak eukita, gehiago lortzia bagendun. Osea, hori izan duzan guretzako, benetan, izugarrizko suertea eta izugarrizko momentuko balioa. Bai. Eta eskertu behar dugu saltzaietan sartu zinaten guztioi. Osea, betidanikan. Txalo, bai, meziuteta, saltza guztietan zaudetenak. Aipatu izu, 2 urte egin genituen, eta, lanbide heziketa aurreneko gorragadoa egin gendun, 2 urtekoa. Baina jarraipenik ez gendun. Baina, ja, ohituta genden. Eta ja, beste 2 urte gehiago, eta,
sendouak baita ere, eta pentsatu genduen asko, Donostira jutea zentrotara. Baina ez zegoen publikorik, osea, administraritzako arloan zian danak pribatuak. Baina hala ere, gurasoak prest zeuden eta animatu egin ginen. Eta, eskola batera batzuk, beste batzuk, eta, beste batzuk lanea baita ere, zuzenean, Usurbilko enpresetara, bulegotara. Osea, eske suertea bazan. Lanean hastea eta hain gazte eta dirutxoa etxea ematea, eta, entorno horretan, eta, Pili Zubiria eta nik genden Donostiko eskola batean, eta nondikan Esperantza Arrizabalagak deitzen digu, esanaz, eskolan behar zituztela bi irakasle edo mekanografiako klaseak emateko. Zeren, beste atal guztiak beteta zeudela, baino hori beharra zegoela, eta, berri interesatzen zitzaigun. Guk ikasten jarraitzen gendun bitartean. Eta, Pilitanik, pixkat aluzinatuta, baina, baiet, gure makina olibetikin, ze ez. Eta, baiezkoa, orduan, goizez jute ginen ikastea, Donostira, eta arratzaldez mekanografiko klaseak emate genituen hasieran aginan, eta gero honea pasa ginean, hemen. Eta ondo moldatu ginen, bilak karakterra gendun, eta naiz eta ikasleak gure edade parekotxuak izan, ondo moldatu ginen. Zuen tokian jartzen zineten, ez? Bai, ondo moldatu ginen. Eta, ikasketak bukatu genitunean, hemen jarraitze gendun, baita ere, klaro, euskola haunditzen zijoan, eta bihar gehiago zeuden, bulegoan baita ere. Orduan, Pilitanik mekanografiako klaseak emate genitun, eta baita ere, bulegoan lagundu egite gendun baita ere. Eta gero, ustailan eta zian matrikulak, izugarrizko lana, jende geho gehiago, Zaraustikan, Getari, hori jotikan, Andoain, Lasarte, eta biharra zegoen baitare bulegoan. Orduan, bulegoan baitare lana egite gendun, osea, chicas para todo. Eta geho baitare, irakaslegoa oso komprometitua baitare, oso gazteak ginen, eta tanok batea lanea. Zea, pareta bota behartzela ua hunditu behartzalako, zeren urrengo taldea handiagoa zelako, gure artean. Larun batean etorri behar ginela, larun batean, osea, eske ginen la bomba, osea, eske irrikatzen lana egiteko. Geroagokoak ere bai, baino, momentu horietan eske ginen famili bat bezala, osea, eta Carmen, bilera bat bukatzen zela gabeko 11etan, baita ere. Osea, jornada bukatu, bilera, eta bilera hori gabeko 11etan bukatzen zela. Osea, izkezan, gero gauza hon batzuk ere bagenitun, kurso bukaeran, Aizpuru autobusak oparitze zigun bidai bat. Eta, claro, honea etortzen zian, 7 autobus edo 8. Linea batetikan eta bestetikan, osea, hemen kriston mobidazion azkenean. Eta, denok elkarrekin, jute ginen, txango egun bat egitezan txangokoa. Bai Errioxara edo bai rafting egitea Oloronea, osea, danetatikan. Eta, hori izan duzan. Eta, nire kasuan, oposaketak atera nitun, hemen gelditu nintzen, izugarrizko suerte izan du nun, osea, ez zitzaidan tokatu beste eskola batea jutea edo, hemen gelditu nintzen, oso posik, eta, bukatu arte, jubilatu arte. Eta, eskola
nik eta beste batzuk gure eskola zan. Gehien bat usurbiltarrok eta eske gure eskola zan. Eta besteak ere bai, hainbeste ordu, hainbeste erronka, hainbeste zea pasa ondoren oso kutxuna zan guretzako gure eskola zan. Bai. Bai, Arantxa, zalantzan, bere buruakin zalantza zeukan, esatezulako beste izen asko atadia, basan dugun bezala, baina argi dago zeukaten implikazioa eta esan dezunez, zuen ikastetxe. Arantxa nere irakaslea izan zen. Ni aipatu ditun Olibetiekin hasi nintzen, eta argi dakat, ja garai hartako irakasleak nola bultzatzen zuten, nola zauten, eta izan ginanak ez, goain dikane, zarete, hemen zaudete denak, goizean, goza bat izan da ikustea, nola elkartu zeaten, eta barez, eskolako 50. urteurreneko ibilbideontako gauzetako bat argia izan dena da, jarri nahi dela balioan eskola langileek aurrera eraman zituzten urteaiek eta zuen konpromiso eta implikazioak, ez hemen lan aipatu dian. Osake, eskerrik asko Arantxa eta beste inoskia, Marikaren. Kepa, zurea ditu. Oso, eskerrik asko, Arantxa. Bueno, hirugarren gonbidatua Iñaki da, eta hemen aurretik, bai Begoñak esan dabe moduan, zelan implikazioa irakasliena, lanbide heziketan aurrera pausuak, FDA, Elisakoak asko errezatuko zuten, bai, hau dago moduan egoteko, osea que, bueno, FDA daukenen dako ondo, testauko undako, bai, ondo torria, ez? Elektrizidadea hintzen uzuk arrasaten Iñaki, eta gero irakasle modua etorri zinen ona, eta hau dana hartu zenuen, eta esan zen, eskola montatuta dago, voy a vivir la vida, aquí, eta bai zera, hartu genuen danoko Iñaki etorri, klasiak emuten hasi, baina esan kostatu ezer zuzendaritzan parte hartzeko. Zuzendari izateko, eta terremoto bat moduan gauza bazter guztia mobitu, ona baliabideak ekartzeko, diruak ekartzeko, lanbide heziketa sarean, jende beste zuzendari batzuekin sarean aritzeko, kalitatea ere izan zenuten hor, ISO eta baina ez enpresak ulertzen duen moduan, kriston buelta eman zenioten horri, zerbitzu moduan egiteko. Eta, Europara ere hasi zineten joaten, zelan zuen esperientzia. Ona. Bueno, ni garai hortan soldaduzka bukatu, lanik ez zegoen, eta beste lan txar batzutan ibiltzen nintzen, diru pixka bat ateratzen, eta aukera izan nun, hemen eskola zegoela, eta nik titulazioa banaukan, eta aurkeztu, eta Jose Mari Fulendaren galdetuta, eta hori, eta ni honea azaldu nintzen, Carmenekin hitz egin nun, ze posibilidade zegoen oposaketara juteko, eta beraiek ere lagundu zidaten programazioak eta prestatzen, eta Madrida honetzen. Han Madriden pasan itun 2-3 aste azterketak egiten eta abar, eta azkenian aurrea. Eta tokatu zen Usurbilen tokatzia, eta hortikan aurrea izan zen irakasle bezala elektrizidadian hasi nintzen, eta gero nik asmoa naukan Arrasateko eskolan ikasita nola enpresateara jute ginen lana egitea, diru pixka bat ateratzeko, eta ikasketak eta lana. Eta nik planteatu nuen hemen, zergatik ez dugu hori egiten, eta hemengo Usurbiliko enpresai eskatu, Micheline bezala, Alduzuriaga eta olako enpresa desentei, posibilidadiak gure gaztiak ere praktikak egiteko. Orduan, lortu genuen, enpresa horien bitartez, klaseak goizez egitea eta arratzaldez praktikak egitea. Zueik, aintzindariak izan zineten gainera, duala deitzen da gaur, baina orduen duala zan, hori praktika zan. Baina Europara ere bialdu zenuten, Finlandia noa faz. Bai.
ikasle horiekin, ikasleak ere ingelesa ematezan aki, hemen, zean eskolan, ez? Baina, bueno, ez zuten gehiagi erabiltzen, eta orduan, egin genuen, nola bete, diputazioarekin eta diru laguntzak lortu, zara, Finlandiara juteko. Eta, bueno, hortikan hasi zen, praktikak enpresetan, praktikak kanpoan, eta beste dinamika. Sortzi ikaslekin? Bai, lehenbizikoa 8, baina gero ja, dana jo nahi zuten Finlandiara. Eta, bueno, bai, horrela martxa asko. Eta gero, beste puntu bat interesantia eskolarako zan etengabeko prestakuntza. Bagenuen hemen ekipamentuak eskolan eta bagenituen baita ere zenbait enpresekin gure ikasle gazteak jutezianak eta horiek bazekiten enpresa horretan lan egiten. Eta enpresako jendeak igual gazteak zakiten beste batzu baino gehiago. Eta orduan hasi zian eskatzen enpresetatikan hemen erakusteko etengabeko prestakuntza. Eta hori izan zen, salto interesgarria, klaseak goizean eman eta arratzaldean, gabeko 9 arte, baita ere horrelako kursoak ematen, eta hori izan da urte pilo bat, eta oraindik ere uste egiten dutela, eta izan zen oso interesgarria. Bai, oraindik ere hemen egoten da ikastetxea 7:30 gabeko 9 arte zabalik, eta hemen ibiltzen da jentia atzea eta aurrera. Bueno, Patxiri pasauko txago azkenengo hitza. Patxi, zuri tokatu zaizu azkenena izatea eta laburre egitea, naiz eta gauza asko eduki kontatzeko. Zu izen ziren ja, jaso zen una bai, terremoto hostian, gauza aurrera ja finkatzeko, ondo finkatzeko, metodologi berriak ikasleekin, ze ikusten zen lanbide heziketa aldatzera eta beti apostua egin duzue aldatzeko eta berrizteko eta etengabe batzuetan esaten, baina ez da geratuko hau inoiz, ez da geratuko. Eta zuek gero hor egin zenuten lan ikaragarria hori sistematizatzen. Me toca hablar el último y siempre con poco tiempo encima. Bueno, pero lo que voy a hacer es, para coger carrerilla, irme un poco atrás. Yo sí que he estado en la última etapa como director, pero también llevo desde los primeros años trabajando en la escuela. Entonces, sí me gustaría completar un poco lo que se ha dicho por parte de los compañeros, porque ¿cómo se llega a aguantar 50 años una escuela y además a crecer como se ha crecido? Y yo creo que realmente hay muchas partes que realmente tienen que ver con ello. Una de ellas, las instituciones. Yo creo que es importante el apoyo que hemos tenido en la escuela y que se sigue teniendo por parte de los ayuntamientos, está claro que sí. Por parte de la Diputación, lo mismo. Yo siempre recordaré en las palabras de Imanol Murua cuando decía que prefería invertir 1.000 millones de pesetas en educación que hacer una carretera, que era lo que costaba en aquellos momentos. Entonces, realmente hubo una inversión muy potente por parte de la Diputación. Y qué decir por parte del Gobierno vasco. Yo creo que los que notamos ya con el traspaso de las competencias, empezamos a notar las diferencias que había entre lo que contaba antes Mari Carmen y lo que después fuimos conociendo, ¿no? Simplemente en una cosa muy concreta. Cuando íbamos al Aqua, nos encontrábamos con Iñaki, con Jorge, es decir, con personas que tenían un nombre. Yo que después he tenido que recorrer bastante por Castilla, por Andalucía, por Galicia, cuando ibas a hablar con la viceconsejera o el viceconsejero, tenías que entrar casi como señor Don. Y aquí entrabas preguntando ¿qué tal, Jorge? Buenos días. Espero que con John o con Begoña siga siendo parecido, porque la verdad es que eso permitía un mensaje muy claro de que había una conexión y de que estábamos
las dos partes en la misma línea, ¿no? Y después se ha comentado que también por parte del profesorado, yo diría de todo el personal, porque en realidad el profesorado, los profesores y profesoras, como ha dicho Arantxa, había una unidad, cobrábamos lo mismo, los profesores de teoría y de prácticas dábamos prácticas y teoría, había una comunidad importante, una familia importante, pero había detrás también un personal de limpieza, Merche, Justa, María, Dolores y las que habéis venido después, que realmente aportaban a la escuela muchísimo. Aportaban incluso desde su trabajo, después estaban dispuestas a tener abierto ese pequeño bar donde nos juntábamos después a tomar un aperitivo, una maiquetaco, un pinchito de tortilla, Merche, que permitía realmente coger fuerzas, ¿no? Y seguir con la jornada, ¿no? Lo mismo en la oficina, con Coro, Lourdes, y las que han venido y los que han venido después, o con los conserjes, realmente que todo el entorno que tenemos hoy en día, pues realmente es gracias a que los inasios al principio y los que han seguido después, su labor no era solamente estar en la oficina, sino realmente el cuidar también el ambiente y demás, ¿no? Eso yo creo que unía mucho de cara al trabajo que había que hacer después. Bueno, y después de esta entrada, pues yo cuando cogí ya la dirección estaba la escuela bastante asentada, eran unos momentos a principios de los 2000 que Iñaki se fue al gobierno vasco y por lo tanto pues encantado de coger el testigo y me encontré con que, bueno, pues la sociedad entonces tenía una preocupación mucho mayor, se empezó a denotar una preocupación mucho mayor por el medio ambiente, por la situación. Entonces, desde las instituciones llegaban ideas de que había que empezar con energías alternativas y tal. Bueno, mostramos la posibilidad de hacer un nuevo edificio. La verdad es que tuvo una acogida muy buena por parte de distintas instituciones, se hizo muy rápidamente. En el 2003 se inauguró ya el edificio y con la idea pues, de conseguir equipamiento, divulgar ese tipo de energías, asesorar a aquellas personas que necesitaban y formar futuros instaladores. Y no solo para Mosaic, sino que realmente yo creo que los demás departamentos también, me acuerdo mecánica, es cuando empiezan a conseguir máquinas especiales y demás, es la línea de innovación en esos años que tiene una fuerza muy importante. Vuelve administrativo, que había estado fuera durante unos años en las artes y vuelve además con bastante fuerza, con una idea de ir hacia la línea un poco industrial, que hasta entonces le habían tocado menos, habían estado más en el tema de servicios y la escuela coge un auge importante, empieza a meter el tema de emprendimiento, empezamos a trabajar ese tema de emprendimiento con bastante buenas ideas, no porque se crearan muchas empresas, sino porque se crea la idea de que el alumno que tiene una idea empresarial hay que apoyarle, de que hay que ver un poco cómo puede llevarla a cabo. La internacionalización es un tema muy importante también en esos años porque, aunque Iñaki ha comentado que empiezan los alumnos a ir a hacer las prácticas fuera, a Finlandia, pero también empezamos a dar clases con energías renovables a alumnos de Chile, alumnos de Argentina, alumnos de Colombia, alumnos de Estados Unidos. Algunos profes fueron a dar cursillo a Rusia, mecánica, en fin. La verdad es que el tema de internacionalización gana fuerza en esos años y ya en mis últimos años, antes de la jubilación, también realmente, dado que había cogido tanta fuerza el tema de la formación continua, de la formación en empresa, bueno, pues surge la Fundación Subigune, que permite igual llevar adelante de forma mucho mejor toda esta serie de cuestiones, porque realmente era difícil, porque el hecho de ser escuela pública no permitía la contratación. Entonces, bueno, pues a través de Subigune se han podido hacer muchas de las cosas y se inicia un cambio que creo que también es importante. Luego Isidro quizá a lo mejor, porque será ahora cuando está más, yo ya me jubilé, pero creo que el tema de los cambios en la formación, en la forma de formar, creo que ha sido también un tema tremendamente importante que iniciamos allá por el 12, 14 por ahí, con la formación primero del profesorado
y cambiar algo que nos decía, si una persona de principios del siglo pasado se levantara de su tumba, vería que las aulas no han cambiado para nada. Sigue siendo exactamente igual. Bueno, es algo que en los últimos años yo creo que se le ha dado una vuelta enorme, se ha puesto en el foco principal en el alumno más que en el profesor. Realmente se ha hecho después una adecuación de instalaciones, o se empezaba a hacer una adecuación de instalaciones importante, que hoy en la visita hemos comprobado que va adelante, de lo cual pues me siento muy orgulloso, muy contento de haber iniciado todas esas líneas, y gracias. Así es, Patxi, eskerrik asko, eskerrik asko. Bueno, orgullosos edo harro gaude gu zuen presentzia gaur hemen eukitzagatikan. Oain eskerrak ematea aparte eskatu behar dizuegu goxitzeko, ze jarraipena egin behar dugu, bestela aterako gea. Dena den gogoratu arazi, hasieran esan deguna. Topagune gehiago izango digu urtean zehar, fitxaje estrellak zeate, eta holakotan berrirore zuen memoria, bizipenak eta ekarriko ditu, bale? Eskerrik asko zuen itzangatikan, eta gero luntxean egongo gea lasaiago. Eskerrik asko, Marta. Bueno, listo. Eta orain, borobiltzeko, ekitaldia borobiltzeko eta bukatzeko, bai? Isidro Zaldua Unanue gaur egungo zuzendariari emango diogu hitza, gaur egun nola dagoen ikastetxea, ze berrikuntza dauken, eta nobedaden batzuk eta sorpresaren bat ere izango du guretako. Osea, que Isidro, zurea da hitza eta amaiaren mundik. Eskerrik asko. Bueno, lehenik eta behin ongi etorria guztioi, agintariak, eta baita ere hemen aretoan zaudeten guztiok. Begiratzen dut eta lagun asko ikusten ditut hemen, eta baita ere kanpoan, itzalean, agiango baino freskago, dagoen beste jende guztiei ere ongi etorria. Aipatuta moduan, gaur da hasiera, hurrengo ikasturtean zehar beste ekitaldi ugari egingo ditugu, eta baita ere ekitaldi horietara ere gonbidatuak izango zarete. Baina gauza bat, Zubietan gaude, Zubieta horrentzako auzo osatutako herri bat gara. Baserri taldeaz osatutako auzo bat da Zubieta. Amiri, edo Etxeberri, edo Lertxundi auzoa, edo Kaskoa, edo Hipodromoa, edo Bugatti bezalako auzoz osatutako herri bat gara. Herri honek historia luzea dauka. Baditugu baserreria, baita ere badaukagu Aizpurua baserria, Donostia 1800 garren urtean erretako baserria, eta hor baserri horretan egin ziren Donostia berritzeko bilerak. Daukagu baita ere Hipodromo, bere garaian, gerra garaian ere aeroportu izandako lekua, eta gaur berriagoak, Merkabugati edo Eskuzaitzeta gunea, orain teknologia berrituak etorriko diren zentro eta konpainiak edo enpresa guneak ere bai. Zubieta, ezagutzen ez duzutenentzako, Zubietak 3 ibai errekaz mugatua dago. Abalos erreka Andoainekin muga egiten du, Oria ibaiak egiten du, bai Lasarte eta Usurbilekin muga egiten du, eta gero daukagu baita ere Amiri erreka. 3 horiek, hiruki moduko bat egiten du, eta hori da Zubietako edo lur eremua. Lur desente dauka Zubietak, bai. Zubieta beti urarekin lotua egondu da. Zubietanko mendietatikan ura hartzen du Mintxelingoko enpresak. Hemen goitikan pasatzen dira tubuak, Zubietako urak hartuta. Zubietak ere Handatzako ura edaten du. Eta gero baita ere, Zubietan ere ura asko dago. Bai.
Ikastetxea Zubietan kokatuta dago. Ikastetxea beti izan du da etortzen dena jasotzeko prest, eta ikusi dugu eta entzun dugu baita ere gaur hemen aurkeztutako hitzaldi honetan. Eta hiru gauza hauek kontutan izan da, bai Zubieta, baita ere ura, eta baita ere ikastetxeko jendeak, erabaki dugu 50 urte urren honetan, Zubietako ikastetxearen irudiaren aldaketa bat egitea. Eta, Maior? Eta orain etorkizun ertainean ziur erronka ugari izango ditugula eta etorriko direla baita ere erronka berriak. Baino Zubietako eskolak beti identitatea mantentzea nahiko luke. Eta gure identitateak 4 ardatz nagusi ditu. Ikastetxe adimentsua, ikastetxe jasangarria, ikastetxe osasungarria, eta nazioarteko ikastetxe bat izan dugu. Eta beti ere gure ama hizkuntza euskara oinarri hartuta. Orduan, ikastetxe adimentsu bat esaten dugunean, erronka nagusia daukagu gure ikaskuntza kalitatean. Guk argi daukaguna da, guk izango dugun metodologia kolaboratibo aktiboak txertatuko ditugula ikastetxean, eta hori da gure oinarri. Eta horretan dagoena da etasi eredua gaitasun mapa landuaz, eta hori izango da gure ziklo eta ikastetxean txertatuko duguna. Hemen dago Joserra, Italenteko zuzendariak, laguntza eskatuko dizugu, metodologia edo etasi eredu hauek txertatu alizateko. Baina badakigu ere, argi daukagu, kalitatezko hezkuntza nahi baldin badugu, etasi eredu hori txertatu beharra daukagu, ez gure ikastetxean bakarri baizik eta ikastetxe guztietako ziklo guztietan. Eta eredu amankomun bat izan beharra daukagu. Etasi eredu hori txertatu beharra daukagu eta erronka berrietan ere hasi beharra daukagu. Hasierako lanbide heziketa hor daukagu, ate joka, eta horretan ere lan egin beharra daukagu, baino etasi eredu hori ere baliagarria izan behar du baita ere maila desberdinetarako. Ez baita berdina
hasierako lanbide heziketarako edo goi-mailako lanbide heziketara baterako. Teknologiaren aldaketa ugaria da eta teknologia gero eta azkarrago doa. Gaur egun ikastetxeetan, gure ikastetxean moduan, teknologi berri horiek nahiko txertatuta ditugu eta gure ekipamentuak eta instalazioak ere landuta ditugu. Naiz eta arlo batzutan oraindikan ere bultzatu behar dituguna. Baina argi eduki behar duguna da bai, eta pili falta da, teknikako arduraduna falta da, baina argi eduki behar dugu, etorkizunerako prest egon nahi balin badugu, orain hasi behar dugula lanean. Eta horretarako errekurtsoak behar ditugu. Eta horretan, bai teknika eta baita Eusko Jaurlaritzari ere deitzen diogu. Enpresakideak ere izan behar du gure ikaskuntza edo gure lanean lankide. Lege berriarekin, egin beharrak ditu ikasleak, bere ikasketaren parte bat enpresetan. Esaten dudanean ikasleak parte edo enpresak lankide izan behar duela, badira hor, dual orokorra, dual intensibo hoietan, hobetu beharreko gauza batzuk. Hor, aurreneko kurtsoko ikasleek praktikaldiak egin behar dituzte, enpresei eskatu behar diogu, baita ere, hoietan ere lankide izatea. Azken finean, gure ikaslegoa, beraien teknikariak izango direlako etorkizunean. Orduan, elkarrekin egin behar dugu lan. Beste gauza bat ere bai, enpresetan ere, enpresako kideak ere formatu behar ditugu. Hor baditugu aukerak, akreditazioen, ebaluazioen bitartez, baita ere, langilegoari akreditazioak emateko. Baina baita ere badaukagu, eskaintza malgua, A graduak, B, C, D, E graduak, hoiek txertatu beharra ditugu ikastetxetan. Hor dago, aukera daukagu, eta aukera hoiek ere landu behar ditugu ikastetxetan, eta txertatu behar ditugu. Digitalizazioa. Excel horrien garaia amaitu da. Excel horriak erabili ditugu, bai kalkuluak egiteko, datu baseak egiteko, apunteak hartzeko, edo aurkezpenak ere egiteko ere erabili izan ditugu, edo ikastetxetako kudeak eta liburu bezala ere bai. Hori pasatu da. Hasi beharra daukagu, bai datu baseekin lanean, hasi beharra daukagu edo txertatu behar dugu inteligentzia artifizialak, robotak ere edo automatizazioak ere txertatu behar ditugu gure lanean. Aldaketa horiek ere egin beharra dago. Azkeneko urteetan, akreditazio digitaletan, errekurtso ugari bideratu ditugu. Nik suposatzen dut, Europak ere hori eskakizun hori egin duelako. Badira irakaslegoak, akreditazioak. Baino, aldaketa egin beharra daukagu. Badaukagu lana gure irakaslegoa digitalizatzeko. Orduan, nik bai eskatzen dut, pixka bat, baita ere errekurtso horiek ere, pixka bat aldatzea eta irakaslegoaren formakuntzan lan egitea. Gela interaktibo eta inbertsiboak ere iristen ari zaizkigu ikastetxera eta honea ere iritsi dira. Daukagu lan ugari baita ere gela horiek gure ikaskuntzaren barne izateko. Eta horretan ere lan egin behar dugu. Sistemak, ikastetxe eta kudeaketa sistemak malgutu beharra dauzkagu. Orain berri izan dugun planifikazioa, hurrengo urteko planifikazioa, hor ikusi da baita ere, badaukagula lana hobetu ahal izateko. Egia esan, ikastetxeok denbora dexente pasatu dugu, hor zauden akatsak zuzentzen, eta denbora gutxiago izan dugu, ordu banaketak egin ahal izateko. Orduan, horretan ere, badaukagu lana. Jasangarria. Nik hemen 3 atal nagusi banatuko nituzke. Alde batetikan ingurumenera bideratutako jasangarri izan behar dugu, sistemari begiratuta jasangarriak izan behar dugu, baino baita ere gizarteari begira ere jasangarriak izan behar dugu. Azkeneko urteetan ikastetxean ingurumenera bideratutako lan ugari eginda, energi murrizketa handiak egin ditugu eta beharreko energi berriztagarrietara pasatu ditugu.
Energia elektrikotan, adibidez, plaka fotovoltaikoak ipini ditugu, eberen laguntzarekin, eta baita ere bateriak ere ipini ditugu gure autokonsumoa handitu alizateko. Autokonsumoak 30-tik 50-era igo da. Hito bereziak ere lortu ditugu ikastetxean. Egun zehatz batzutan, ez dugu saretikan energiarikan hartzen baizik eta bertako energiarekin lan egiten dugu. Eta aste bat ere izan dugu, aste osoa, konsumori gabe, konsumoa ez, saretikan, energiarikan hartu gabe. Sistemari begiratutako jasangarri izan behar dugu. Zer gertatzen ari da lanbide heziketa, gaur egun lanbide heziketanko matrikulak igotzen ari zaizkigu. Eta lanbide heziketako eskaintza ere handitzen ari gera. Gertatzen ari zaigu, guri, eta beste ikastetxe hori ere, lekuri gabe geratzen ari gera. Orduan, horretan ere, zerbait egin beharra daukagu eta lan egin beharra daukagu. Eta gizarteari begiratutako jasangarritasuna. Azkeneko urteetan, enpresak, ekonomi handitzea izan du, eta horretan teknikariak behar ditu enpresa jendeak. Esan beharra dago baita ere, enpresetan ere, jubilazioak daudela hezkuntzan moduan, baino baita ere esan beharra dago jaiotze tasa gutxitu egin dela. Orduan, egin beharra daukagu, lan egin beharra daukagu, talentoa erakarria alizateko. Nundikan, edo beste komunidadetatikan, edo atzerritikan ere, talentoa ekarri beharra daukagu, eta horretan ere lan egin behar dugu. Osasungarria, gaur egun jasotzen ditugun ikaslegoaren osasun emozionala eta autoemozioak landu beharra ditugu. Badaukagu guk ikastetxean programa berezi bat, erdi mailako ikasleekin lantzen gabiltzanak. Baino gauza berdina gertatzen da, hasierako lanbide heziketako ikasleekin lan egin behar baldin badugu ere. Ikastetxe publikoak hasita gaude baino gehiago hasi dira hasierako formakuntza txertatzen, adibidez Don Bosco moduko ikastetxeak, eta ikasle mota horrek ere laguntza behar du. Laguntza esan nahi dudanean, bai guk eman geniezaioke orientazio profesionala, baina behar dugu baita ere orientazio psikopedagogikoa. Ikastetxe handiek bakarrik ez, ikastetxe ertain eta txikiek ere behar dute laguntza hori. Irakaslegoaren prestakuntza dudarik gabe, eta badakit lanean ari zaretela, irakaslego berezia behar dugu mota honetako ikaslegoarentzako. Eta adibide ipini nahiko nuke Usurbilko udala. Usurbilko udara azkeneko lehen aipatu dezun bezala, hasierako formakuntza kudeatzen ari da, urte askotan, eta oso ondo eta eredugarri. Azken finean, bertan dauden irakaslegoak mantendu behar ditugu. Nolabait mantendu behar ditugu. Eta baita ere gu gure ikastetxea, beraiekin batera, kolaborazioan eskaintza zabaldu ere bai. Etorkizun nazioarteko ikastetxea. Ikaslegoa eta irakaslegoa prestatu beharra daukagu baita ere atzerrira bidali ahal izateko. Erasmus programak, ikaslan mobility oso ondo ari den programa horiek bultzatu behar ditugu ikastetxean. Guk ere baditugu gure programak. Gure ikaslegoak Europatikan ekarri beharra dauka ezagutza hori. Baina ez hori bakarrik beste pauso bat ere eman beharra daukagu. Egin beharra daukagu baita ere gure ikaslegoa kanpora joaten danean, han jasotzen dituen ezagutzak rekonozitu beharra dira. Edo kanpotikan gure ikastetxera etortzen diren ikaslegoak baita ere autoerrekonozitu behar ditugu beraien ikasketak. Horretarako teknikarekin batera proiektu bat ere aurkeztu da Europan eta homologazio horiekin ere lan egin beharra daukagu. Urrengo urtera begira, talde bat etorriko zaigu Dinamarkatikan, baita ere fotovoltaikako ikastaro bat edo jaso ahal izateko. Horrez gain,
proiektu berritzaileak ere lantzen gabiltza Europa proiektuekin. Europan badira diru laguntza ugariak, baina diru laguntza horiek erabili egin behar ditugu gure beharretarako. Eta erabiltzen ari gera, baino bai eskatuko nukena da, bai udaletxe, baita ere enpresa, agentziak eta hezkuntza eta ikastetxeekin elkarrekin batera proiektu nagusiagoak landu beharra ditugu. Hor ikusten dira, ikastetxeak ere egiten direla Ipar Europan, zergatikan ez guk hemen ere. Amaitu aurretik, eskerrak eman nahi ditut, ekitaldi hau antolatzen ibili diren guztioi. Amaiurretik hasi eta beste jende guztiei. Eta amaitzeko irakurri egin nahi dut, Zubietako lanbide eskolak gizartearen etorkizuneko beharrei aurre hartzen joan nahi du. Eta horretarako bidelagun izatea nahiko genuke enpresakideak, udaletxeak, foru aldundiak eta hezkuntza saila ere bai. Zubieta herria eta eskualdea duen ikastetxeataz harro izatea nahi dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Isidro, zure hitz adierazgarri zehatz eta konkretuentzako. Etza konturatu jende guztia ja abanikoak eta zu ura gora, ura bera, ura gora. Iritsi da amaiera ordua. Jarraian lunch bat izango dugu, Arima Soul taldeak, DJ Makala eta Lidia Insistorien eskatik. Eskerrik asko berriro ere agintarioi eta gainontzeko guztioi, eta esan bezala urtean zehar ikusiko gea. Disfrutatu luntza. Eskerrik asko.